OneDrive-en kasuan esan genuen moduan, Outlookekin gauza bera gertatzen da. Hau da, bi modutara erabili daiteke, bai? Alde batetik nabigatzailearen bidez, Mozilla Firefox edo beste dozein nabigatzailearen bidez, eta bestea da, mahai gainean edo gure ordenagailuan instalatuta eukitzea, bai? Oraingoan, lehenengo bideo honetan nabigatzailearen bidezko ikusiko dugu, eta beste bideo bat grabatuko dut aurrerago mahai gainekoa ikusteko, bai? Funtzionatzeko era, OneDrive-en esplikatu genuen bera, bai? Office 365 ipini, saioa hasi, gogoratu hortarako irakasle.eus kontua behar dugula, pasaitza sartu, aplikazioetara jo, eta hemen Outlook daukagu, bai? Eta hemen sarrerako ontzia, bidalitakoak, zirriborroak eta azalduko zaizkit, bale? Bueno.